Bigarren urtez, Tolosa Zuria Loretan egitasmoak hartuko du herria. Tolosako udala, Tolosaldea garatzen, Tolosanko eta Topik museoa elkartuta, 2 egunez luzatuko den egitaraua prestatu dute. Museoen nazioarteko egunaren harira, Topik museoak bere ateak irekiko ditu ostiral eta larunbatean. Honekin batera, Tolosaldea turismo bulegoak Alde Zaharreko gaueko bisita gidatuak eskainiko ditu. Ostiralean dela museoen eguna, ostirala maiatzak 18an, ospatu, edukiko dugu museoen ate irekiak izango ditugu, 10:00 ordu batetara egongo da museoa irekia eta edonork sartu ahal izango du doan. Gainera, arratsaldez egongo da musika eskolaren parte hartzea izango dugu, museoen egunean beste urte batzutan bezala, eta 5:00 10:00 egongo dira musika eskolakoak instrumentua jotzen, musika eskaintzen, eta hortaz gain gauean 11:30 egingo da bisita gidatu teatralizatu bat. Hau gauza berria da, orain arte egin ditugu bisita gidatu teatralizatu umeentzat, baina orain lehen aldiz egingo dugu bisita gidatu teatralizatua, baina helduentzat Enkarni Genuak txotxongilolariak prestatu du, eta gero igandean ere ate irekiak izango ditugu aurten ere bai. 9:30 euskeraz eta 10:30 erderaz, eta gaueko bisitak izango dira antortxekin, hola pixkat, eta Alde Zaharreko historia eta misterio guztik azalduko dizuet. Larunbatean lore eta landareen eguna izango da. Asteroko azokaz gain, Berdura plazan 39. lore eta landare azoka ere izango da. Azokarekin lotuta, Gaztelako atean Maria Kueto artistak egindako landare estruktura bat jarriko da. Udalak errespetu eskatu du artelanari dagokionean, jarrera ona izanez, kalterik ez eragiteko eskatuz. Gainera, Tolosanko elkarteko dendak zabalik egongo dira gaueko 10:00 arte, Shopping White izenpean. Ostirala maiatzak 18an, Gau Zuria ekimenean barne, Shopping White ekimena izango dugu, eta dendak 10:00 arte irikita egongo dira. Egindako erosketen artean, 150 euroko saria zozketatuko dugu, eguna berezia egiteko. Eta egunean bertan kaleak girotzeko, Drakonia talde izango dugu suzko malabareak eta ikuskizuna emanez. Gernikako arbolan hasiko da, eta Emeterio Arresen amaituko da López Mendizabal, Foru eta Nafarroa kaleetatik pasatuz. Larunbatean ordea, larunbat arratsaldetzeko ekimenaz gain, gaueko 10:30 Triangelu plazan gozategi kontzertua antolatu dugu. Helburua gure ostalariei ere beren lekua ematea eta tolosarrei aisialdirako umore, dantza eta martxazko plana eskaintzea.